Oirala iritsi da, hosti. Ze, baina ja? Ez da erreza hau, Joder. Esan nahi du, askotan galetu dugu izan dugu, hausnarketa, Erra. Zer ikasi dugu gauriz? Argi dago, ez dugu azaldu behar, Galderaren bat edo... Beno, eta gaur zinema munduan murgilduko gara, nola ez, eta horretarako ze gonbidatu bereziagorik, bera Izaskun Urkijo Alijo, bera arte zuzendaria da, zinema arte zuzendaria, kaixo? Kaixo, ongi etorri. eskerrik asko. Eta zorionak, lehenik eta behin, zorionak. Ni esker. Izan ere, esan behar da, pixka bat jendea zentratzeko, ja askok ezagutuko zaitu zinema mundun ezaguna, gauz askotan ibili zara, proiektu askotan ibilia zara. Orain dela oso urte gutxi arte bera arkitektoa zen, baina egun batean bere anaia Paul Urkijok esan da, etorri zaitez ni laguntzera eta arte zuzendari bezala sartu zara errementari, 20.000 erle espezie eta orantxe eta beste gauza asko eta orantxe Irati filmarekin, estreinatuko dan Irati filmarekin Goya sarietan egon zara. Mila gauza ditugu hitz egiteko. Baina, lehenik eta behin, pausu hori, arkitektu izatetik ona, lotura handia badu ere. Bai, badu, azkenean da, bueno, arkitektura ikasten dezunen edo aritzen zarenean horretan, gauza asko ikaste dituzu, gauzak aztertu, gero diseinatu, espazioaren zaintza, nola sentitzen zaren espazio batean, eta guzti horrek daka kriston harremana gero zinean arte zuzendaritzarekin. Eta aparte, asko irakasten dizut ere bai, lan asko iten eta asko sufritzen, eta orduan horrek ere laguntza dizu gero, esparru honetan aritzeko. Esan dut, hasieran hasi zinen Paul anaiaren bidetik edo Paul anaiak animatua, ezakit Paulek asko maite zaituen, horrelako mundu honetan sartzeagatik, akaso? Bai, bueno, ni arkitekturan nenbilen, eta duela ja 12 bat urte, berak eskatu zian bere filma labur batean arte zuzendaritza egitea, eta nik berez enekin ere hori zertzan, galdetu nuen, baina hori zer da. Dekoratu bat egin behar dezu, eta sortu genuen etxe bat, Mendizabalan, Gasteizen, Mendizabalako gimnasio baten erdian, genuen dekoratu bat. Dana, panoekin, eta dana nik enekin, baina nola egiten zen, baina egin interneten behiratu, eta ikasi, eta 3 astetan sortu genuen. Etxe oso bat, bere gelakin, gelak altziren ere mugitu, paretak kendu eta jarri grabatzeko, goiti zinitalak egiteko, eta hori izan zen lehenengo esperientzia eta ondo juntzan. Eta hortik aurrera, kortoren bat gehiago da, eta etorri zen errementari. Eta momentu horretan Paulek eskaini zidan, eta justo nik egin berri nuen, porque berez arkitektura egin nuen, baina gero hirigintza diplomatura ere bai, eta orduan hortik eskaini zidaten momentu horretan justo Bilboko estudio batean, hirigintza estudio batean lana, baina finkoa. Egin zidaten entrevista, gaiek deitu zidaten, da, zuretzako eta nik gaina 8 ordu hemen lan eske justo pelikula bat dakat eta igual ezin dut eta erabaki hartu nuen. Momentu honetan eta abentura bizi, gauza uniko bat bezala, nik enuen espero honetara dedikatzea para nada. De hecho, nik zinea, beti sensibleegia izan naiz zinea inkluso hainbeste maitatzeko, porque asko sufritzen nuen, oain ja ez, porque badakit zer dagoen atzean. Dena gezurra dala alegia. Totalmente, orduan lehen zan, baina nola, sufritzen un pila pelikulekin, baina oain ja, bestera batean bizi dut, badakizu zer dagoen da. Eta hori izan zen, Pauli baietz esatea, eta berez nik enun inoiz pelikula bat egin. Orduan zan... Bai, esan behar nizun, gauza bada interneten begiratu zenula lehenengo dekoratu hori egiteko kiroldegian.
autodidakta guztiz. Bai. Baina pelikula bat iteko interneten bakarri begiratzea gutxi, ez da? Hore egin behar dezu, nik pentsatu nun, bueno, Paulek ezagutzen hau perfectamente, ni bere, gu gara lau nahi arreba. Eta ni naiz bigarrena, gara Helene, ni, Aitor eta Paul da, laugarrena eta nik 6 urte jamaten dizkiot. Eta pentsatu nun, bueno, oso ondo ezagutzen dugu elkar, berak pentsatzen badu nik hau egin dezakedala, aurrera. Beste biak zinema mundun dabiltza? Ez, Aitorrek egiten du bai bideo edizioa, ETB-en ibili da, orain bere bideoekin dabil, hor dabil, eta Helene agronoma, ingeniera agronoma, beste mundua. Oida gehien maite dezuena, utzi dezuena. Bai, Helene gontziteken adibidez produkzioan, ona litzateke. Baina ez, kasu Orduan errementaren murgiltzen zera. Eta orduan izan zen, bueno, goazen egitera, eta orduan izan zen kriston lana, prestaketa sakona asko diseinatuta eta Paulekin lan egitea asko, aurretik, incluso aurre produkzioa baino lehen, normalean peli bat egiten desunean, da kasu rodajea, kasu aurre lana, baina hori baino lehen, ordaintzen ez dizuten denbora horretan oso ondo dator lan egitea. Gero ja preprodukzioan sartzen zarenean eukitzeko, gauzak mamituta, bestela oso zaila da. Pero denbora hasten da kontatzen eta oso komplikatua izaten da, detailera iriste orduan. Bueno, lan asko izan zen, dana prestatzea, diseinatzea da, baina oso lotuta geneukan. Orduan, niri gertatzen zitzaidan adibidez errementarien, eta sorte handi eukinun, porque oso talde ona eukinun erekin lanean, askotan esaten ziaten, itaz, pero que en el cine no se hace así, hola ez da egiten zinean, eta ni, baina guk hola egingo dugu, porque es que hola prestatu dugu, odet, eta ja ezin aldatu, porque dana dago hain lotuta, dana da, hau da, jerarkia bat, da engranaje bat oso, bueno, fina, eta dana gomar da oso lotuta, eta ja behin hola erabakitzen direnean gauzak egin behar direla, hola doaz. Horrela doaz. Eta errementari esan dezagun zure lehen proiektu lodia, nahiz ja ibilia zinen. Oso denbora epe laburraz hitz egiten ari gara, ez da? Lehenko egon gara pixka bat historia egiten, errementari estreinatu zala 5 bat urte edo 6 bat urte alegia. Oso denbora gutxein. Denbora gutxein proiektu asko eta proiektu oso lodiak. Bai, agian nidakat fallo hori, ez diala beldurra ematen edo, konfiantza daukadala, baina nik uste arkitekturatik natorrelako. Eske arkitekturan oso fuerte egiten da lan eta beti arazoa konpondu behar dituzu, eta orduan, honek asko, hau harremantzen da asko horrekin, orduan. Bueno, aparte, eskaintzen dizutenan alako, nik, egin ditut, adibidez. Errementari eta gero, etorri izan Nora, Lara Izagirreren bigarren filma, etorri izan Ane, eraman zitula 3 Goya, David Perez Ainudorena. Hori oso peli gogorra izan zen ere bai, azkenean dira peli txikiak, gero, oihartzuna izaten dutenak, baina bere momentuan produkzioa txikia da, ez dago diru asko, taldea ez da oso denbora, igual denbora gutxean lan egin duen jendea egoten da, porque ez, peli txikia dira, eta, bueno, baina gero, 3 Goya. Gero nintzen ediz, Skyline 3, hau da, Estralurtarren, hortzagoen produktore bat Alienen egondakoa, eta hau da, Estralurtarren pelikula bat. Horein gaina oso modan dago, Skyline kontu guzti hori, ez dago rabistamentuekin, eta? Esken jeziaten egite arte zuzendaritza, eta Pauli esken jeziaten zuzentzea hori. Baina Paul zebilen irati filmarekin, berez irati gero atzeratu da, bestela halko zuen egin, baina uste genuen irati lehenago grabatuko zela, eta orduan, santzun ezin dut. Jakin ezkero, egin zezaken. Da nik ere, berdin, eskan beste proiektu batzuk, eta esan ezin dut, baina eskatu ziaten mintzat diseinu batzu egitea, eta horri bilin nintzen bai, Estralurtarren historiak hartzen da, horrekin diseinuak egiten, interesgarria. Eta, holako... Orduan, egin dituzu diseinuak Estralurtarrentzat eta Mari Jainkosarentzat, adibidez, baina hori ere kontutan, nik ero egin dut adibidez orain 20.000 especies de abejas eta sobre todo de noche, Victor Iriarterena, baina iratin nik ez dut egin arte zuzendaritza da peli bakarra, ez dudana egin, berez egin behar nun, eta horretan ari ginen, eta horretan jarri nintzen ikerketa lanak egiten, eta 8. mendea, hor jarri nintzen arkitektura zuzendaria zen, nire irakaslea izan zen Arrizabalagarekin kontaktuan jarri nintzen, zuzendaria izan da eskola noen ja ez da, baina bere bitartez ere ikertu nahi nuen garai hori,
Agustin Azkarate arkeologoarekin ere egon nintzen, porque berarekin egin nun master bat, gestión de patrimonio, konstruido, eta orduan, horiekin, pixka sare hori egin nun, azterketa hori egiteko, eta bueno, egin nun alako dosier bat, garai horretan nola biziko ote ziren, eta baina, produktora, bueno, hor mugimenduak egon ziren, eta erabaki zuen produktorak, aurre lanak baino lehen, guari ginen lanak egiten da. Santzun, bueno, haiek arduratuta zeudela, ze pelikula oso handia zen, eta nahi zutela jarri haiek beste pertsona bat, eta orduan, bueno, gure asmoa beste bat zen, baina hola onartu genuen. Leheno esan duzu, beldurra pelikulak ikusten ja egoten zinela tensioarekin, orain magia galdu du zineak zuretzako edo beste magia badu? Ez, magia galtzen du beti amaieran, osea, beti da pelikula, estrenua, osea, pelikula amaituta, estrenua bitartean, hor da, momentua de, osea, ez dut egingo berriro. Osea, hau gehiegi da. Esan zizula, ez da? Paulek irakurri nun elkarrizketa batean, Paulek esan zizula adibidez, irati filmarekin hilko gara. Bai, hori izan zen, prestatzen, oraindik elkarrekin ari ginenean lanean eta hori, ez, gero Mikel Serrano sartu zen, hori izan zen nire jefea, Pauletan nire artean ez bera arte zuzendari, eta berak hartzen zituen erabakiak, bere lana hori zen, eta baina lehenago, behin hor gaztetxean geunden, da ni muñoko hotxak de milen lanean, eta gaztetxean hor barran, ez dakize kontzertu geneukan egun horretan, eta Paulet horri zen, eta es que nola eskuak eta izaz, vamos a morir, berrea zantzian, hilko gara, eta ni, bai... Eta zu gorrotu zaitu tona sartzeagatik. Baina momentu, oraindik polita da. Osea, rodaje hasi baino lehen eta beti da amestea, fantasia, diseinatzea, imaginatzea, eta oso polita da. Gero ja, rodaje hasten da, rodajean da, niretzako da, como... primera, pon, galderak, erantzun, osea, hola da, egin, hau, lista, pun, ez? Eta gero ja maitzen duzu super esprimituta, ze ez da bakarrik lana, ez da bakarrik bete behar dezula zure plana, egunero daude arazoa konpondu beharra, beti daude gauza berriak, ez dituzunak espero, eta da, como, en serio, baina, hola da, osea, eta gero aparte emozio asko dago, jendea hor gaude, osea, hori da udaleku batzu bezala. Pertsonak kudeatu behar dira, eta hor oso egun gutxitan intensidade handiko harremanak, orduan haserreak, pozak, maitemindu baten bat, rolloren bat. Totalmente, osea, jendea etortzen zaizu, nirakat nire taldea eta bat etortzen zaizu, gaizki dagoela ez dakizegati, baina zuzade lanean, eta baina, eta bestea ez dakize, bestea goitik ez dakize betik, osea, beti, eta, bueno, beti daude arazoak. Pertsonak gara, bueno, baina honek baditu gauza honak. Nei izaskun ezin diazu saldu dena oso gorra da eta lan asko egiten dugu. Ze goia saritan ere gontzeate, eta zuek benetan badakizue hor ze gertatzen dan. Bai, oso emozioak bai. Eta gero, hor festetan, aurretik, atzetik, backstage hortan, orain iritsi da konversazio benetan garrantzitsua. Zer gertatu da goia sarietan, kontatu izkigutzu aldituzun legalak diren kotileoak. Bai, a ber, eta fiskalen nago esango dut, oraindik estrenoa falta da, eta horretaz hitz egingo dugu, baina ja, distantzia jartzen desunean, amaitu desunetik pelikula, fíjate, pasada urte eta piko. Orduan ja, oxigenatu zara, bizka ja, sendatu zara, eta dator, bueno, kasunetan goia sariak, nominazioak, ez? Bos nominazio, hori kristona da. Ez dugu saririk eraman berez, baina, eske ja, osea, bizi izandako esperientzia, bos nominazio horiek, osea, horrek emate izu ere bai, ez? Fokoa jartze izu, ikusgarritasuna, proiektu gehiago sartzea. Bai. Ni aurten akademikoa naiz, adibidez, ez? Apirilean deitu ziaten akademiatik, zuzendaritzatik, eskaintzen ziatela, parte izatea, eta bueno, momentu horretan kristono orea, eta berez da, como te invitamos a ser parte del club. Osa, pixkatu da, gero zure kuota ordaindu behar dizu, bueno, bilatzen zaituzte lehenengo horreta, bai? Osea, como matrikula ez ordaindu, no? Gero ja kuota, bai. Oso, pixkatola da, baina eres del club, ez? Eta bueno, pues, vale. Matrikula gratis, baina gero hilabetero takatu. Oida, hilabetero, tal. Baina, bueno, alde horretatik nire esperientzia izan da, porque gero goiak datoz, baina lehenago da, bialtzen dizute, bueno, karta eta klabe batzu, eta kasu Netflix moduko bat izango litzatekena, baina da Beomak
Eta hor daude pelikula guztiak. Vale. Eta orduan ikusi ditzakezu, ikusi behar dituzu, zekero boskatu behar dezu. Ez? Orduan, mardazkazu, luzemetraia, laburmetraia, dokumentalak, eta bar. Oso kuriosoa da eta oso kontutan hartzekoa, eta honi beti komentatzen dut, porque hau ez da jakiten, baina beti da alfabetikoki. Orduan, zuk irekitzen desunean, beti, gero dazkazutenak, baina A. Claro. Daude Alkarraz, Asbestas eta besteak. Baina hor azten da, zuk beti irekitzen desunean, hor dago. Eta bozkatzen desunean ere bai, daude bitan da, lehenengoan da bozkatu nominatuak ateratzeko, hau da, kategoria bakoitzetik. Vale. Eta gero irabazlea. Nominatu aterako dira, eta zu daukazu aukera bostei bozkatzeko, eta gero ja, bigarren tandan da, ja, nominatu horiek bozkatu bakarra. Baina nire galdera da, zuko esan dezuna, Asbestas, ikusten dezu Asbestas. Momentu hortan bozkatu behar dezu? Beste guztiak ikusteko aukera daukazu lehenago. Askazu aste batzu ikusteko, ez asko. Besteak gustatu zai. Bai, baina hori da, baina dazkazu aste batzu, ez asko ikusteko, eta gero ja datoz bozkak. Eta orduan ja, bozka datozenean, da, bai, klikatzen dezu eta atertzen zaizu desplegable bat, da alfabetikoki ere, bai. Orduan zu hasten zara goitik. No sekean, gustatu zait, bere bai, ja, bueno, ja, ez dakit bozkatu ditzaket, ja, bueno, ja... Zetaz hasten direnak inoiz ez dute goiasaririk. Iruditzen zait ez dakatela aukera bera, eta zenbakiarekin hasten baldin badira, horiek ja dira lehenak. Bai, orduan, bueno, en fin. Hoxe, eta... hori kuriosoa da, oso kuriosoa da. Bai. Aleatorioa beharko luke, akaso, hemen, hor ibiltzen zaten, aleatorioa. Edo aldatu zuen tituluak. Edo aldatu titulua. Ondo pentsatu zendan... Hemendik aurrera, filma guztiak esan ere anaiari atik. Az daitezela, edo zenbaki batetik. Bat, iratik. Ez da tontakerio bat, Baina, hori da detalle bat. Eta, gero ja, atoz, nominatuta irati, goaz, eta ni akademiko bezala, gonbidatzen haute. Jartzea izute gazkina, etortzen da kotxe bat zure bila, hotelera eramaten zaitu, hotelean dakazu denboran egoteko, gero etortzen da kotxe bat zure bila eramateko galara, pizkatola da. Eta orduan, larun batean, horretaz aparte, esan ziguten, zegoela ETB-ren koktela, eguerdian. Zan larun bata, eguerdian hori. Eta, joan ginen. Paul gonbidatuta zegoen, eta ja taldean geunden, eta orduan antxe, eta han egon ginen, koktel, tikiti, pikoteo, elkartu ginen, eta oso ondo. Eta gero ja, horti ja, hotelera, eta ja jantzi behar zara, de largo, mozorrotu, eta nire kasuan... Lentejuela guztik, brilli guztiak, Eta nire kasuan bai izan da, egon naizela superliatuta, eta esaten, que me pongo, eta azkeneko astetan, online erosin ditun lau soineko, esan, baten bat ondo geratuko zait, besteako, etzuli, porque gaur egun alda hori egin. Frogatu, eta ez zaizu tal, Eta hola izan zen, eta aurreko egunen ostiralean, Donostira etorri nintzen, kesi zapata, hola, azkeneko, gero, ondo, baina, Eta ja, hor zaude, hotelean, janzten, horrazten, demore ematen maizu, en fin. Eta orduan, hango ja, gala zan, el congreso de... nola zan? Bai, Sevillako, bai. En fin, el Palacio de Congresos. Eta orduan, antxe, karo, nominatuak eta akompainanteak lehenago doaz. Orduan, 6etan doaz, alfombra gorria, eta hori da, eramate dituzte toki batetik. Eta, pizka sekreto, ez? Eta gero, akademikoak goaz 8:30. Orduan, iristen gara, tal, eta niritsi nintzenean, karo, de repente, akademikoak, 2000 eta piko gara. Eta orduan, 2000 eta piko akademiko? Bai, zan, eraikin handi bat dola, como super de luz, como ematen zuen piramide bat. Oiko sekta ez da? De repente, jendea hola, ematen zuen, nire ditzen zitzaidan, como Asterix eta Obelixen Cleopatra filma, la piramide eta langilla, ez dakit nola, pues hola, eston fila... Ez esan dena sartze zinatela, hemengo zinemaldia batzela con credencial, porque dala como lo más terrible ya. Pues, zan, como...
kriston, eta danak de lentejuela, da, kriston notza, danak hori itxoite, kriston fila, eta, hau da, bale, venga, ba. Ni gehi esan oso, bueno, ni lasai ni joan, porque nengo nominatua, pozik eta, ezakit nola, pues horrekin, aber ze gertatzen da, ez? Eta batez ere Pauli eta Nereari, eta, bueno, DNI, eta, aber, sari ditzen zituzten, oze, baina, bueno, batez ere esperientzia bizitzea eta ondo pasatzea. Eta ondoren festaren baten? Orduan, claro, a ver, hor da. Eskakeatzen nahi zaitiz asko, Ez que, claro, hor bat zegoen ere bai, bat zegoen jendea Euskal Herriko joandakoa, ez zegoela gonbidatuta galara, adibidez, ez? Eta orduan, antolatu zen beste festa alternatibo bat. Eta orduan hor... Oie gustatzen zaizkio ekineri. Hori 11 antolatutako zen, after eta guzti. Hori etzan ETV-ko koktela izan, hori 11-arena. Eta izan gara alternatiba. Pues hor pantalla batzu omen zeuskaten, gu horretaraz ginen joan. Baina hor egon domen ziren, bueno, pues hori. Antxe. Baina gu galan, eta orduan, bueno, pues han elkartzen zara galan, jende pilo bat izen da momentua, eta barrura zoaz, eta, bueno, pues eserita, hortxe. Gala 3 ordu. Luze egiten da, ez da? Luze egiten da. Bai, eta, bueno, etzan oso alaia ere, osea... Ez ditu, egia da kritikak jaso ditula, bueno, urtero kritika txarra jasotzen ditu, egia da kritika egitea ere erresa dela, baina eraikitzaile izatea kaso zailagoa, baina egia da luzeska 3 orduko gala bat edozin izan dere luzegi egiten da. Baina aparte, bueno, ez dakit. Ez osoaz, dinamikoa. Orokorrean, bai. Dinamikoa. Bai, baina, bueno, eta hotza egiten zuen, ni atera nintzen momentu batean berokiaren bila, no sé bueno, baina, bueno, hortxe ikusi genuen, eta, bueno, pues nada, nominazioen momentuan zan como, a ver, mejor vestuario, eske Nerearen, osea, jantziak, osea, baina bat gertatzen da Goya sarietan, eta gero, akademiako zuzendari atera zanean oso ondo esplikatu zuen. Bueno, gauza asko esan zituen, baina esaldi bat niretzako izan zen klabe. Esto es democrático. Es que ya está. Es que da 2000 eta piko akademiko, y esto es democrático, votas lo que quieres. Hau ez da feroz sarietan bezala dagola, talde bat, teknikoa, baloratzen ditula ez dakit ze gauza. Epaimai oso teknikoa, ez da? Diferentea. Lo que te gusta. Lo que te apetece. Es que ez da boska responsable bat, tekniko bat, ez da. Ez dakit hori aldatu beharko litzateken edo ez, hor debatea dago, baina gaur egun da demokratikoa. Eta hola da. Orduan, ikusten badezu objetiboki, nire, karo, hau da nire iritzia, baina jantzi gintzan Nerearen lana ikusten badezu, edo irabazi zuenarena, es que se cae por su propio peso, baina hori esan zuten, no? Baina lo caracterizó muy bien a los 80, dezakit ze garaitakoa da irabazizena, 80-90. Eta nik esan, a ver, los 80-90 errespetu guztiarekin oraindik armaioan baditugu, 80-90ko trajiak, baditugu. Eta kasualidades Nereak duela gutxi egin zuen pelikula bat, eta esan psikiatriko bat, baina hor buzoak eta janzten zituzten ere bai, eta oso antzekoa, eta ni kontatu zianean bere garaian, esaten zian, ha sido una chorrada, buzos, no sé qué, eta nik gogoratzen un hori, hau ez dut komentatu berarekin, baina esaten non, nik bakitzen lan egin duen orain Nereak honekin, eta ez hori bakarrik, efektu bereziak, ematen duen kritika, cuando ni naiz esan didana taldeko guztiei, positibo, horrena guai da, baina agia da horren, sartu naiz terapia izaskon. Eta, efektu bereziak, ez que ez da objetiboa, ez? Baina objetiboa izango bagara... Ez da koloreik. Esan edo, bakizu zen lan dago niratin? Ez que salta la vista. Bakizu zeinek irabazizun? Zer daka, osea, a ver, sin menospreciar, baina esan edo, vamos a ver. Bai, bere lana izango zula, baina ez hori hitz egiten txotx garaiaz, pentsatu dut, ze zine beliko eta terrorezko handiagorik sagardotegi batean egitea baino, 8 autobusez beteta dagoen sagardotegi batean, pelikula bat, idea bat. Bueno, terrorea. Errealitateak beti fikzioa superatzen du, beraz. Osea, horrakazu gidaion bat. Izaskun, plazerra izan da. Eta benetan, askotan esaten dugu ez da hemen daukagunean aukera euskal kulturgintzan, hainbat arteetan zabiltzaten ikusteko, euskaldunak, emakumeak, aldunduak, eta beti poztekoa da. Beraz,
zorionak, daramazun ibilbideagatik. Zorionak zure anaiari ere zu hor sartzagatik, naiz eta pixka nabaritu dugun, gorrota zaituela, baina guk irabazi dugu. Hori argi daukagu, guk irabazi dugu, beraz, zorionak, eta espero dugu denbora gutxi barru, esan dit leheno, nahiko nuke akaso pelikula eta pelikula tartean baratze txiki bat izan, eta idatzi, eta ez txoratu, baina norrongo proiektu bat bai, Zaskun. Oraingoz, Josu Martinezekin dakat filma labur bat, urtero dakaguna, hau da 5. Filma laburra, horrengo hilabetean da, martxoan, eta hau da, Baigorrin grabatzen dugun proiektu bat, eta ja, beti da Euskararen inguruan biramaten duen historiaren bat, Bizkarsoro herrian, fikziozko bat, baina Baigorrin grabatzen dana, eta hori, hau izango da 5. eta honekin ja luze metraia osatuko du. Eta oraintxe nahi dudana da deskantxoa eduki, aurreko astean ere amaitu nun beste proiektu bat, eta nahi dudana da lur hartu, deskansatu, errekuperatu, pixkat konpromesu hartu ebain ere buruarekin, eta, etorriko dira proiektuak, ja gidoiak irizten zaizkit, baina oraintxe nahi dut, ondo egon, etortzen dana ondo hobeto egiteko. Hori da, zalatzi gabe ondo egotea zer garrantzitsua den oreka hori bilatzea. Izaskun benetan zorionak plazerra, zu ezagutzea eta bide luze opa dizugu. Eskerrik asko. Baratze batekin ere. Bai, bada. Eta ondara paratazte eta egin gure single berria amaitu baino lehen. Eta Amaika Telebistan bizi musika programan ikusi ahal izango ze bideoklipa eta espero dugu gustatzea. Esklabua, ordu txikitan, kateta mamuak Arima baten, gorputzean, aztu zaizu zure azentzea Utxetik, astea